Alediko festa kastear, aurtengo egitaragoa ere beteta dator, ze azpimarratuko genuke? Bueno, diferentziatu, ez da gauza askotan diferentziatzen, bai, korrontzi dator, talde majo bat, baina, bueno, bestela pixka da urteroko egitura bat, gutxura bat zehaz aldatzen da, baina, bueno, berdintxua. Egun asko dira eta gauza asko pentsatu behar da egin behar, eta oita, baina gainantze, bueno, berdintxu. Musika taldek eta dantzarik eta herrikirola denetikan. Eta azteko prest, txupinazta botatzeko prest, nolako izaten da hasiera? Ba oso politia, oso beroa, oso jendetsua, jendea gogozaten da, eta egurlako eguraldiak ingainia, ba, jendea guztuago eta oso pozik, oso pozik. Eta esango dugu alegiarra egun hauetarako, zen mezu? Ba ondo pasatzeko, lasai, lasai eta ondo, eta hori da, ba guztora, eguraldi hona indezala eta bai, ondo pasatzeko. Adeiko festa gaztear eta festa gazteko ardura dune, zu kasu honetan. Ardura, poza, zer da? Ba, bueno, ardura, ez dakit bada, baina egin esan behar ba, azken edo honetan, nervio pixka deuket, gainak hende ustik esan ezean, kala ez diskursoa propatu aldeik da, zera, eta nervio puntu deuket, baina dudik gabe poza, egin esan zeuen txapu gota erronla gaina nuen espero inundik eta poza haundi emantzean, eta gizartean berezin bentu ingo nun. Hoi botatze baina, bueno, aukera eman de hau eta eta handi, eh? Egi esan, festa jasire emateko, nik hainbeste gozatu izan dituten festak. Nola ez da festa jasire gualkoitik? Festa jasire, joe, ba, emetik behira, no? Eta jende dezente da honi buru neuken aurrenengo txapu egon kontu eta ez zala hainbeste jende etortzen, mehio gaur asko la iruitz zait eta lehenengo une oso polike zete, eta urten desberdin izan da, festa alternatibok egun bat berandu hastie, normalen egun bat lehenago hasi izan duie, eta hasiera era bat oain emango zaio, eta giro bikainekin egun politia zua. Pilotaria, ja partidu batzu jokatu da profesionaletan, parrandarako astirik bai, o festatan nola ospatuko dituzte aurtengo festak? Bai, ateako dugu festatako tartea, aleiko festetan, gabe parranda egin gabe gaitza tristea litzek, eta bai egunez, eta gau ez egun batzu pentsau eta dauzketik ja, lan baten gaine hemen bertan daukegu partidu eta horren ostiralen da etxen gehatzea eta hori errespetatu beharko du, baina gainontzeko egunetan beste bezala xeko osatzeko asmoak, inungo erreparo gara.